gaurkotasuneko gaiei jartzen die arreta egunero bineta argitaratzeko helburuz. Bere lanek umorea eta ironia dute eta askotan hausnarketa eragiten dute. Nafarroako historiaren, kulturaren, politikaren eta kirolaren zalea da. Gainera, hainbat liburu argitaratu du eta sari ugari jaso ditu. Euskaldun berria da eta hizkuntza ikasten ari da. Ahalegin handia eginen du gurekin euskaraz mintzatzeko. Gaur Cesar Oroz humoristarekin eta marrazkilariarekin solastatuko gara. Kaixo, Cesar, zer moduz? Ongi. Bueno, ongi. Pizka urduri nago, baina zurekin egon naiz. Cesar, euskaldun berria zara eta euskara ikasten ari zara. Zergatik erabaki zenuen euskara ikastea? Bueno, euskaraz beti asko gustatzen zait. Amaren familia euskalduna da, aitaren familia ez, euskaraz galdu du, baina bueno, duela 10 urte denbora hartu nuen eta Barainengo euskaltegira joan nintzen eta poliki gero hurrengo urtean IKA euskaltegian joan nintzen eta bueno, hemen nago zurekin euskaraz hitz egin. Zu bezalako pertsona batek euskara ikastea garrantzitsua izan daiteke beste askok pausua eman dezaten. Bueno, nik uste dut euskara kultura dela, niretzat kultura dela. Orduan, zu begiratu duzu ondoen eta ikusi duzu euskaraz. Denak Iruñerrian euskaraz, Nafarroa ere bai. Niretzat zati garrantzitsua da euskaraz. Zu ikusi duzu auzoak, mendia, abizena, ibaiak, denak izena euskalduna dute. Osasuna, Naitasuna, Herripagaina, Lezkairu. Eta niretzat orain da oso gure sustraia dira, eta ni Nafarroa naiz eta nik uste dut zaindu behar dugu hori. Humorista zara eta Diario de Navarra egunkarian egunero bineta argitaratzen duzu. Nolakoa da zure lan prozesua? Hiru zati daude. Lehenbizikoa da egunero berria aurkitzeko. Eta gero, zu baduzu berria, txistet egin behar dituzu. Ez dakit, egun bat, 4 txistez duzu, baina beste eguna ez duzu ezer. Orduan, hori aldatu du egunez egun. Eta gero, erabili txiste bat, eta marraztu eta kolore eman. Hori da hiru prozesua. Presio horiek sentitzen alduzu egunero bineta egiteko bete beharraren aurrean? Presio hori ez, baina lanekin ez du presioa, baina denborarekin bai. Zinta bidali du egunkarian gutxi gora bera gaueko 10etan, eta hori da presioa, ordutegia. Inoiz ez duzu argitaratu? Ez, beti egin du. Eta denboraz kanpokoak diren binetarik prest alduzu? Niretzat ez da posible. Nik uste dut lan hori oso garrantzitsua da aktualitatea egitea. Aktualitatea egunez egun aldatu du. Eta zu alduzu ezer prestatuko aurrean. Gaurkotasuneko gai askoren aurrean, horietako bat aukeratzea?
bueno, hori errazagoa da. Bai, bai. Lagun edo etsai gehiago irabazi duzu? Nik uste dut biak. Ez daki nor, baina, bueno, 33 urte lanean ari naiz, eta, bueno, biak, nik uste dut lagun bai, eta etsaia suposatzen naiz ere bai. Inoiz, bineta bateko protagonista izan zara? Ez, nik uste dut marrazkilaria ez da berria, ez da aktualitatea, orduan nik uste dut bigarren plano nago beti. Eta nola marraztuko zenuke zeure burua? Bueno, karikatura bezala, ez daki buruzoia, aurpegi zorrotza, eta bueno, oso karikaturizable naiz. Zaila alda pertsonen karikaturak egitea? Aurpegia arabera. Nik uste dut zure aurpegia normal da, proporzional da, oso zaila da. Baina sudurra handia duzu, edo beste gauzat oso deigarria, errazagoa da. Zein pertsonen karikatura egitea da zaila egiteko? Orain, niretzat, errazagoa dira denak. Zein pertsonak edo gertakarik eman dizu jokoa? Bueno, politikaok. Normalki politikoak. Zure binetek umorea eta ironia dute, baina askotan hausnarketa eragiten dute. Zein helburuz egiten duzu binetak? Bueno, lehenbizikoa da umore egitea, edo irri egitea, baina gero beste berria ez dago gai irritzea, orduan ez daki, gudak eta bar ez da posible umore egitea. Lanean hasi zinenetik umorea aldatu da? Bai, nik uste dut, baina nik uste dut gizarte osoa aldatu dela. Eta umorea eta gizartea biak aldatu dira. Txistek askotan haserrea eragiten dute. Non dago umorearen muga? Niretzat, kodigo penalen hori da muga, bakarrik. Orduan adierazpen askatasuna errespetatu beharko genuke? Nik uste dut bai. Tabu den gairik duzu? Ez. Lanean taburik gabe. Eta Nafarrok umorea gogoko dugula esango zenuke? Bai. Nafarrokoa politika eta osasuna bai. Nafarrok egunero zure binetaren zain gaude, sentitzen duzu herritarron maitasuna? Bai, beti, ikuste dut pizka bat profeta en mi tierra naizela, bai. Normalki, beste jendea ez dakit, baina generalki Nafarrok nire zinta gustatzen zaio. Askotan azken orrialdetik hasten dugu egunkaria, horrek erantzunkizunik sortzen dizu? Kontziente alzara horrek duen garrantzia? Bai, baina niretzat hori ez da garrantzitsua. Presiorik ere ez, baina, bueno, azken orria eta badakit jende asko egunkariak hasi dira azken orria, baina, bueno. Eta iritzi publikoan eragina duzula esango zenuke? Bueno, ez dakit, nire iritzia da, betakito. Ez da, ni naiz, ez dakit, youtuber edo beste persona garrantzitsua. Hori da nire iritzia eta humorearekin, orduan, hori da nire lana. Hainbat liburu argitaratu duzu, zein helburuz egiten dituzu? Liburuak? Bai. Bueno, azken liburuak Nafarroako historiari buruz
Orduan, beste punto de vista Nafarroako historia ikustea, humorarekin eta Nafarroako historia ezagutzea. Eta historiarekiko interesa duzu, ezta? Bai, espezialki Nafarroako historia. Nik uste dut historia oso aberatsa dugu eta asko gustatzen zait. Nola azal daiteke Nafarroaren historia humorearen bidez? Bueno, nik uste dut humore tresna oso ona dela. Orduan, historia, zu alduzu historiarekin, kirolarekin, aktualitatearekin, eta historia, Nafarroko historia oso aberatsa da, eta kondaira edo historia asko daude, eta beti gauza bat aurkitu behar duzu, eta bueno, beste gai da. Zer sari irabazi duzu? Zer sari? Profesionalki bi sari garrantzitsua irabazi du, Premio Mingote saria eta Elgar saria biak zintari buruz egunkariak eman dute. Eta hori biak oso garrantzitsua da. Eta gero Nafarroan Carlos III gurutzea niretzat honore oso handia da. Eta zeintzuk dira zure zaletasunak? Kirola gustatzen zait egitea, korrika egitea eta bar. Mila esker Cesar gurekin egoteagatik eta zorionak euskaraz hitz egiteagatik. Benetan garrantzitsua izan daiteke euskaraz hitz egitea, beste askok pausua eman dezaten. Eskerrik asko. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.